Funtzio honetan ikusten duguna da logaritmo nepertarraren barruan dagoela berreketa bat. Orduan erabiliko dugun propietate honekin, funtzio hori deribatu aurretik beste modu honetara idatziko dugu. Berretzailea logaritmoaren aurrian ipiniko dugu biderkatzen eta funtzioak itxura hau hartzen du. Orain hemen deribatu behar duguna da biderkadura bat. Biderkadura bi gai hauen artekoa. Biderkadura dakizunez, deribatzen da lehenko biderkagaia deribatuz eta bigarrena deribatu barik utzita, eta gero alderantziz, lehen deribatu duguna orain ez dugu deribatzen, eta lehen deribatu barik utzi duguna orain deribatzen dugu. Hemen daukagu orduan deribatua xena bat, eta logaritmo nepertarra x. Gehi x, eta orain hemen daukagu deribazioa logaritmo batena. Erregela hori, hemen daukagu. Nola deribatzen da logaritmoa? Logaritmoak barruan duen funtzioa deribatuta ipintzen dugu, eta zatitzen dugu deribatu barik, funtzio hori deribatu barik ipiniz. Eta gero, bat, bi zati logaritmo nepertarra a. Eta kontuan izan, a dala logaritmoaren oinarrian dagoen zenbakia. Eta gure kasuan, logaritmo nepertarra denez, e da. Beraz, hemen ipini beharko genduke, u', hau da, xen deribatua, bat, zati, x bera deribatu barik, bider bat, zati, logaritmo nepertarra e. Logaritmo nepertarra e bat denez, zatiki hau bat bihurtzen da, eta azken emaitza geratzen da. Bat bider nepertarra x, gehi, eta hemen zuzenian biderkatzen eta zatitzen agertzen diren x bi horiek egiten dute azkenian emaitza hemengoa bat izatea.